Gaurko bigarren elkarrizketan musika kontuekin jarraituko dugu. Horretarako hemen daukagu Xabier Zabala musikariak bere diska kaleratu du, Brisa izenekoa, eta oraintxe bertan emango dizkigu xehetasun guztiak. Arratsaldeon, Xabier. Arratsaldeon. Zer modu zaude? Ondo, ondo. Bueno, pozik ez, proiektu berriarekin? Bai, azkenean jakalean ikustea eta editatuta dizka, pozik. Bueno, konta eguzu, zer aurkituko dugu diska honetan? Pues hemen, bakizu, kalifikatzea neko zaila izaten da batzutan, ez? Askoz errazago mugitzen geha musikoak notan, pentagraman eta harmonian bidez, gero ja hitzekin hasten garenean pixka komediak hasten dira, ez? Pixka kalifikatzeagatik eta... Baina, nolabait izateagatik New Age termino horretan englobatuko nukeen diska bada, ez? Batez bere oso termino zabala dalako New Age, baina era berean barruan nik esango nuke musika deskriptiboa bezala, ez dakit, ez? Kalifikatzen dugu. Zergatik? Azkenean oso ondo ulertzen dugu idazle batek idazten duenean liburu bat, bere grafia eta irakurriz eta bar, ulertzen dugu berak esaten duena eta gero gure imaginazioak egiten du beste, ez? Musikan gauza bera gertatzen da, nik uste musika beste hizkuntza badala, bere grafia partikularra dauka, notak, harmonia, kontestua eta bar, eta timbreak eta bar, eta horren bidez, batzuk ere deskribatzen dituzu egoerak, situazioak, sentimenduak edo dena delakoa, ez? Eta pixka bat horrela englobatuko nuke pixka dizka. Zer da zuretzat hori espresio modu bat edo... Gu eskote esaten dugu terapia bezala funtzionatzen dugula, ez? Funtzionatzen dugula musika guretzako. Zergatik, kasu honetan da, 20 urte betetzen dira urten bestentzat hasi nitzala produzio musikalak, lanak edo diskak edo dena delakoak egiten, eta orduan bere garaian, igual denbora pixka gehiago neukanean, nire gauzak egiten ditun. Hau da, estudioan sartzen nintzen, eta inungo kargorik gabeko abestiak, obrak, piezak edo egiten ditun. Orduan azkenean, askotan komentatzen dut, bizualizatu behar dugula asko, nire kasua mintzat musikariak situazioak, eta hori azken finean trasladatu nahian, gure hizkuntza musika izan da, musikaren bidez alegintzen zea guzti hori deskribatzen, ez? Eta nun aurkitzen duzuzuk inspirazioa? Zegoen, ez dakit, alako esaldi bat oso gaurtua esaten zula, zer da hobeagoa inspirazioa da lana egitea, ez? Eta, gero, nahiz eta igual oso tipikoa izan, egia da, inspirazioa datorrela, baina hobe harrapatzen baldin bazaitu lanean, ez? Kalean harrapatzen baldin bazaitu, baina bai egia da, inspirazioa ez dakit, esaten zut, edozein momentuan, edozein situazioan, edozein egoeran, edozein pertsonakin zaudela, agian zerbait transmititzen dizu egoera horrek eta azkenean hori da transmititu nahi duzuna. Ez dago momentu konkretu bat atzepazatu dute, igual pasiatzea junda eta zertu inspiratzea. Inspiratzea baino gehiago oxigenatzea, pasiatzea joaten garenean, baina egia da edozein momentuan ideiak edo sensazioak etortzen zaizkizula eta gero hori plasmatzen duzu edo alagintzen zea bintzat hori egiten. Eta sortze prozesu hori ezberdina da norbaitentzat musika egiten duzunean edo zuretzat denean? Bai, noski. Bestentzaten kargo denean normalian eko bideratuta dago nondik nora egin behar duzun, edo bintzat, nahiz eta musikalki igual bideratuta ez egon, bai idealki edo ideia bai oso fijoa dela, ez? Adibidez, Pirritx Porrotx eta Marimoto txentzat egiten duzunean lan, oso garbi dago zertarako da, hau da espektakulo bat edo ikuskizun bat entza da, zer honako ikuskizuna da, oso berezia, umeak eta familia dagoela, eta oso interaktiboa izan behar du, alaia, dinamikoa guzti hori, ez? Orduan hori bai kontutan hartzen duzu, gero gaiaren arabera, batzuk igual izango dira ritmo aldetikan igual lasaiagoak, beste batzuk igual askarragoak, baina bai oso garbi izan behar duzu zertarako dan. Iazko korrika bestia, zirkorrika bestia, komentatu zidatenean egiteko, berehala ikusi nun oso garbi zer nolako ritmoa izan behar zuen, zergatik. Azkenean korrika zer da, korrika badago momentu bat, korrika iritsi baino lehen, olako tentsio bat sortzen zaizula, nervioak eta guzti hori, eta etortzen denean olako estanda bada, eta gero ja joaten zara korrika, guzti hori ahalegindu behartzea pixka bat transmititzen musika, nire kasuan musikaren bidez. Baina bakarrik olako lan bat egiten duzunean, bai egia da, neko lehenko gunean ez dakit egin komentatzen, baina sensazioa da, neko bilutsi geratzen zarela musikalki, ez? Hau da, zu joaten zara estudioa eta sartzen zara, eta orduan barruan daukazuna edo momentu horretan dituzun sensazioak plasmatzen dituzu musikaren bidez, orduan alde horretatik oso lan
pertsonala, guztiz pertsonala da, ez? Dena den, beti zure musika izan denez, zure marka dauka, ez? Besteentzat egiten duzunean, eta hemen ere zure... Izango du, esaten dute, karo, guretzako zailago da izatea, hombre, ezagutzen zaituen eta esaten, jo, hau zuria da, edo hau ez, beraiela konturatzen dira pixka. Kanpotikan errazago da nik uste konturatzea gauza horietaz. Ez gu barruan gaudela, barruan zaudela zu egiten duzu uste duzuna, baina gero bai, esaten zuen, jo, bitxu, abesti hau, esan diat ez, jo, eski hau oso zurea da, abesti hau oso zurea da, ez, bueno, gertatuko da, noski. Bueno, 20 urtean zehar egindako abestiak, eta noiz hasi zinen pentsatzen, bueno, hau egingo dut, diska hau, Brisa. Behitu, endala 2 urte, gutxi gora, bera urte, eta erdi 2 urte izango dira, hori kontuatu nintzala, 97an egin nuela nire lehendabiziko diska, eta pentsatu no, jo, behitu, mendik 2 urtera, 20 urte betetzen dira. Pues bueno, igual momentu apropioa da zen, batzutan, bazegoan jendea, bueno, oso hurbileko jendea, eta bar, eta holako aktazio batetan, igual, formato ezberdinetan egin izan ditut, abestitxoren bat edo bestea. Eta orduan bai komentatzen zidaten, jo, zeatik ez animatzen eta dituzu, kuriosa da, hombre, jendea pixka bat bai harritu gala, porque hau, gaino, ez dauka honek zer ikusirik orain arte egin duzunarekin, ez? Edo behintzat kaleratuta dagoenarekin, editatuta dagoenarekin. Eta, bueno, hola zinitzen, bueltak eta bueltak ematen, da orduan nintzen, bueno, ikusiko dut aber urte guzti hauetan zer nolako materiala zegoen, ez? Eta, bueno, kajoi virtual horretan, berriro irikin nun, ikusi nun guztia, eta ikusi nun pixka bat, zegoela materiala editatzeko moduko diska bat, eta, orduan hartu nun, berriro errekuperatu nituen, txukundu nun pixka bat, gauza batzuk berriro grabatu, beste batzuk txukundu, eta forma eman, eta orduan, koherentzia batekin diska gozatu. Zoen dela, hasi nintzen berriro errekuperatzen dela 2 urte edo. Bueno, urte asko dira, orduan diska anitza da, besti ezberdinak daude. Bai, egia da, esentzian ez dudala eser aldatu, sortu zian moduan geratu dira. Baina gero bai, zegoena grabazio batzuk, espaldikoak egindak, eta orduan bai, egin duan nahi ez da pixka bat eguneratu, txokundu eta instrumentazio aldetikan, eta beste erabatea grabatu, eta baina bestearen esentzia sortu zian moduan. De hecho, hasieran pentsatu nun musikoekin eta grabatzea, eta hauetan musikari asko ezagutu ditut, eta azkenean ja laguna bihurtzen dira, eta orduan, kontaktatu nun, soka laukotarekin, bajistarekin, bateriarekin, guzti horrekin, eta danok baietza, eta ilusioekin, baina gero pentsatu nun, sortzerako prozesu hori izan zela etxean, bakarrik, eta nire gorduan pentsatu nun, nik uste, hola joan barko litzakela produktu hau, edo diska hau. Eta hola joan da, gero nahaztu egin genuen Victor Sánchezekin elkarren estudioan, eta masterizazioa egin zan Los Angelesen, After Rose estudioan, eta hori izan da prozesuan. Dana nire grabatu, eta gero ja, txukunduen nahaztu eta masterizatu, eta editatu. Oso intimoa orduan. Bai, guztiz. Bai, nik uste nahiko pertsonala da, eta entzun denek ere hori izatu dute, oso ikusten dela oso pertsonala dela, eta gainera hasieran baneukan asmoa libretotxo bat jartzea, pixka bat esplikatu abesti bakoitzan nondi nora zijoan, ez? Baina gero lagun batek izan zian, eta arrazoi usterekin izan zian, ez jarri ezer. Tituloak ja markatzen dizu gutxi gora bera nondi dikoa, zen oso laburrak dira eta oso interesgarriak, eta orduan hortik aurrera jendeaia pentsatuko nahi duena, eta bere imaginazioa, leheno komentatzen genuen, egin beharrekoa. Eta nik uste musikaren magia da, magia ere hortik dijoala, ez? Zenbat abesti ditu? 12 trak dira, eta, pixka bat danetik, nik uste niko lasai entzuteko modukoa eta bardala, baina, gauza niko desberdina da. Eta aukeratu behar izan dituzu? Bai. Kriba horretan, leheno komentatzen nizun kriba horretan, nahiko materiala asko zegoen, eta orduan bai hartu nun pentsatzen una interesantena izan litzakena, eta alde batetik musikatik, eta gero bestetik koherentzia bat emateagatik diskari, ez? Eta, 12 trak dira, 12 pistak. Eta zergaitik Brisa izenburu hori?
Ba, bitu, lehena komentatu dizut, ez gu oso eroso sentitzen geha estudioan musika egiten, baina gero aztetzenean, tituloa jarriko diot honi, edo bai abestiari, bai diskari, eta, bueno, ni zarauztarra naiz, eta zarauztikan aterata, ez dakit ezagutuko zuen, baina Getari aldea badago pasio bat, oso polita, eta askotan egiten dudan pasio bat, pasiotxoa, eta, bueno, juten ez Getaria, junda etorri, eta egia zen oso pasioa da, no? Eta batez ere holako estudio batean ordu asko pasatzen ditugunok eskertzen dugu pixka bat atera eta oxigenatzea, ez? Eta orduan, askotan, pentsatu nombeitu bueno, titulo batzuk eta jartzerakoan, bueno, produktu ez da brisa, eta pentsatu nuen, alde batetik amaitu polita zen, erderaz eta euskeraz gauza bera da, ulertzen dago oso ondo zer dan, eta gero, barruan dagoenarekin nik uste ondo datorkiola, ez? Zergatik, bueno, askotan pasiotxo horretan, askotan itxaso aldean zaudela eta brisa daukazu lagun. Eta brisak bai laguntzen duela pixka bat oxigenatzeko eta deskantzatzeko, ez? Eta orduan pentsatzen, bai, brisa normalian erlazionatzen dugu itxasorekin, baina mendian ere mendigo brisa dago. Eta orduan pentsatu nuen oso termino zabala dela, baita ere musikaldetik barruan dagoena da oso zabala eta oso gauza desberdinak, baina nahiko lasaiak eta brisa ere printzipioz termino lasai bat da, edo transmititzen duena. Eta orduan, bueno, guzti hori maneratu eta pentsatu nuen egokia zala brisa jartzea. Bueno, urte askoren emaitza da, eta lehen aipatu dituzun proiektu askoretan hartu duzu parte, nola hasi zinen zuk musikan? Ba, gauza askotan bezala kasualitatez. Egia zan niretzako zala afizioa, etxean nire haitxan zana musikoa zan, gero hemen Nafarroko osaba bat Irurtzun ondoan dagoen herri txiki bateko erroz, hor osaba bizi zan, eta bera soinua jotzen zuen, akordeia jotzen zuen, eta bueno, hola zinitzan pixka bat hor. Eta beti jogiz, baina ikasten eta ikasten. Eta azkenean, Donostiko egintze ikastolan sartu nintzen, musika irakasle modun, eta gero han ninguela, lagun bate, komentatu zidan proiektu bat, zenbitxo egin behar dugu, eta askotan gertatzen da. Benzez, egingo duzu favore hori, eta ez dakizera, porque hau da gauza oso, lagunen arteko gauza bat, eta egin genuen, eta lan hori azkenean ikasi aldizkari pedagogikoaren gana iritsi zen, beraiek editatu zuten diska, hor Perritxe eta Porrotxe kolaboratzen zituen dialogoak eta ipuiak eta egiten, eta algun ezagutu zuten hor lana, eta zantzuten, baditu batekin gaude, baina musiko hori batekin, baina neko liatuta dago, eta animatuko zeinak, eta pentsatu betianik esaten dian gauza horiek eta hor geratzen diena. Baina ez, etorri zian, eta komentatu ziaten proiektua, eta hortik poliki, Euskal Herria txikia da, eta egia zen, hola hasi izan dana, eta gero ja, enkargoak iristen zizkizu, jendea hasten da zure lana ezagutzen, eta orduan, azkenean gauza oso desberdinak eta asko egiten, ez? 20 urte hauetan, pentsa, zenbat urtean, zenbat diren, ez? 20 urte. Eta hau zure proiektu pertsonal bat da, baina normalean zenbat irauten du, esaten dut lehen esan duzulako, orain dela 2 urte hasitako proiektua izan derako, eta normalean hori da diska bat egiteko behar den denbora, edo da maitasun asko sartu diozulako? Bueno, hori alde batetik, ez? Enkargoak izaten dira gure munduan danetik dako. Nik egia esan sortea dut, ez? Nik uste bai paliazoekin urtetik urtera egiten dugun proiektua beti badago denbora, lan egiteko, lasai egiteko, baina egia askotan deitzen zutela arrazoi bategatik dela edo besteagatik eta izu hau behar dut eta noizko eta atzoako, ia, ez? Egin behar duzu, orduan, bai egon martxarela prest edozein momentuan holako enkargoa jasotzen duzunean eta aukera baldin badago, batzutan ezin duzu aukera ez dagoelako, baina batzutan holako gauza gertatzen dira eta egin behar duzu. Zer gertatu da honetan? Desberdina da, azkenean leheno komentatzen genuna, ez? Guztiz pertsonala da, eta orduan nik uste maitasunarekin lan guztiak egite ditut, eta askotan komentatzen dugu, ez? Baina hau zer da zureagoa? Bueno, nik paliazoen diskak eta Perritxe eta Porrotxen diskak eta korrontzienak eta orain egin behar duguna, eta nik niriak bezala sentitzen ditut, azkenean zu horregontzarelako, eta orduan maitasun handiarekin eta mimo handiarekin alegintzea dana egiten. Baina bai hau dela pertsonalagoa eta alde hortatikan
bai eskertu, lase hartu esaten izuna, pare bat urte izan dira, poliki hartu, lehendabizi kriba egin, lehendabizi pentsatu hau egin, baina abesti honen formatzea gustatzen, aldatuko dut, grabatuko dut berriro, eta orduan poliki joan zera osatzen diska, ia ordu bateko diska da, ez da, 60 minutuko diska bada, eta orduan bai izan dela bertatik beste, ez daukazu presio hori, nola baita esateko, ez laneko presioa, baizik eta da, alde batetik entzako izan da oparitxo bat, eta, lehena komentatzen zuna, lagunek eta komentatzen zidaten askotan, animatu eta egin, eta, pizka bat hori guztiak koktel batean jarretzen sartu da, eta egin dugu diska, ez. Eta Los Angelesen masterizazioa. Bai, hemen Victor Sánchez ingenieroekin nahastu genuen hemen elkarren, eta kasualitatez arazi joan, badago estudio oso potentea, After Hours estudioak, eta, kenami asko irabazi ditugunak, eta eta Victor askotan joaten da ara, eta hango ingenieroekin lan egiten du, baita ere bakizu gaur egungo globalizazioa behintzat gauza batzuk onak baditut, alde hortatik lan egiteko posibilitate dagoela. Eta orduan, kasualitatez, bukatzen genuen nahasketa, eta zentzean behitu, bani joa Los Angelesea, eta nahi baldin baduzu handikan masterizatuko dut, eta masterizazioa da azken finean egiten den azkenengo puntua, ez, diska batena. Eta orduan, hola, beha joan zanara, eta orduan masterizatuzu, bi aldu zidan, eta egin genuen pixka bat lan nik hemendik eta berandik, eta egia esan, izugarrizko lujo izan da, imaginatuko duzunez, san egitea, eta nik uste kaleteltikan ere igertzea dela, ez. Eta hasi zinenetik orain dela 2 urte bisualizatzen zenuena eta orain lortutakoa aldatu egin da? Ez asko. Hola pentsatu neukan. Egia esan, abesti horiek eginda zeuden eta orduan sonorizazio aldetikan oso garbi neukan nondik nora nahi nuen jutia, ez? Orduan, diferentzia nun dago, zu grabatzen duzunean estudioan eta zure erara pixka nahazten duzunean, baina gero ingenieroak sartzen direnean eta nahaztu egiten dutenean eta beste zea bat ematen dutenean, orduan bai aldaketa musikal alde horretatik asko irabazi du, ez, neukanarekin. Baina, leheno komentatzen genuen, nik uste esentzia eta ondo mantendu dela hasierako esentzia. Nun aurkitu dezakegu diska? Edozein dendetan. Elkarrek zabaldu du diska, beraien dendetan, edo ohiko edo betiko dendetan, diskak erosten dituzun dendetan, hor edozein hipermerkatutan, eta elkarrek zabaldu du. Gero nahi baldin badu baten batek edo zuzenean jaso, edo ez dakit sinatuta, edo dena delako etxera jaso nahi baldin badu, nire web horrian sartu eta hor eskatu, xabezabala.comen, eta bialduko diogu. Baina edozein dendetan dago. Eta ideia bat izateko entzungai dago web horrian edo... Bai, dauka, YouTubeen jarri nuen, bideoklip bat egin genuen, Itsasontzia abestiarekin, hemengo bigarrenarekin, eta hor jartzen baldin baduzu interneten Itsasontzia YouTubeen, Itsasontzia Xabier Zabala, hor entzungo du singela eta hortik jakingo du nondik nora joan diska. Nola ikusten duzu etorkizuna? Etorkizuna diskarena, musikarena edo... Orokorrean, bai. Musikara... Diskari dagokionez. Hau beste... Gehi urte hauetan zema gauza aldatu diran bizitzan, ez? Baina orain badirudi albisteak eta dana bapatekoa direla, albiste bat jaiatzen da, eta handik ordu erdi bat ja hilda dago, zen beste gauza bat dago, eta beste gauza, eta orduan goaz nik uste korrika, ez? Batez ere, nik uste termino hori erabildezak egolata da, korrika. Orduan, hau guztia editatu nuenean eta diskatera nuenean eta santziaten, eta Spotifyen eta iTunesen eta plataformatan sartuko duzu. Da pentsatu nuen, ez, hasieran ez. Ez nahi hau poliki joan da, 20 urteko lana ez dakit, baina emaitza bada, azkenengo 2 urteko jarraipen nahiko sakona, guazen poliki egitea. Eta orduan eragin diska atera zan Durangoko feiriako, pixka lehenago, azaroaren bukaerako, eta asmoatu da berrialdea edo orduan baia plataforma digitaletan sartu, eta esaten ziaten, baina zuzeneko batzuk eta egingo dituzu, eta ez, hori zengo da hirugarren fasea. Eta bai udazkenean, ari naiz ja prestatzen pixka bat zuzeneko batzuk, eta zuzenekoak izango dira, baina nahi izan dut,
poliki jaio zen, poliki sortu da, eta nik uste bidea ere poliki egin behar dula, ez? Mentzat, aukera izan da, eskertzen da nik uste gehiago gauza poliki joatea, porque bestela gana di joa korrika eta presaka, eta bueno, hori da beixa bat, daukadan ideia. Eta orduan, hirugarren fase hori dena webgunean jarriko da ikusteko hori, zuzenak ikusteko aukera eta bar? Bai, nun izango dian eta guzti hori, web horrian jarriko dut, baina, printzipioz izango dira, diska entzuten duzunan ikusiko ze pixka bat zergatik esaten duan hori, baina izango da lehena komentatzen, pixka bat bizualki ere apoiatu beharra daukat guztia. Orduan, ari gara pixka bat prestatzen musikatik kanpo nola joango doan, hau da, pantailarekin, performance batzuk, irudi batzuk, nun musika izango da hezkuntza eta musikaren bidez pixka bat jendea ikusiko du zer adierazten nahi dugun, ez? Eta horrekin ari gara eta zuzenekoak izango dira udazkenean, baina plataforma digitaletan ez dizute. Guztak eta este santua pasata edo pixka bat hortik izango dira. Momentuz diska daukagu, eta entzuteko gogoekin, mila esker Xabier etortzeagatik. Zuei, hemen uste dizu diska entzuteko, osea que mila esker. Pasatzeko, bale? Eta hurrengora arte. Bale, eskerrik asko. Hau izan da dena gaurkoz, baina ez joan gelditu gurekin orain Itsasontzia bideoklipa emitituko dugulako. Beraz, horrekin uzten zaituztegu.